Azaldu nahi dut labur kulturarteko hezkuntza zer den. Azken boladan, behin eta berriro entzuten dugu izen hori. Nik esango nuke 3 esan nahi dauzkala. Lehenengoa izango litzateke etorkinekin hezkuntza. Alegia, beste herrialde batzuetatik etorritako umeekin eskolan lan egitea. Ezta? Kontuan hartu dezagun, ume hauek ez direla eskolatzen 2 urterekin, hona etortzen diren adinekin eskolatzen direla, 3 urte, 4, 8, 13. Eskolatzen dira urtean zehar, batzutan ez daude hemen irailean, etor daitezke urrian edo otsailean. Eskolako hizkuntzak batzutan ez dituzte ezagutzen, euskara ez dakite, euskaraz ez dakite, eta batzutan gaztelaniaz ere ez. Eta familiek hezkuntza mugatua daukate hemengo hezkuntza sistemaren inguruan. Egoera hauek kokatzen dituzte umeak desabantailan printzipioz. Eta eskolak horrekin egin behar du lan, umeek ekartzen dituzten baldintzekin, ezaugarriekin. Bigarren adiera, kulturalki askotarikoak diren ikasleekin hezkuntza. Azalduko dut. Badaude ja umeak, hemen jaio direnak, beraz autoktonoak dira, ez dira beste herrialde batetik etorri, naiz eta agian haien familiak bai, eta ezaugarri batzuk dauzkate hemen minoritarioak direnak. Agian ez dute etxean, ez dituzte hemengo hizkuntzak hitz egiten etxeetan, beste erlijio bat daukate, hemen nagusia ez den erlijio bat, ohitura batzuk dauzkate hemen minoritarioak direnak, alegia, ume hauek dauzkate ezaugarri batzuk hemen minorian gelditzen direnak, ez? Eta gero, eta ume gehiago dira, hemen jaiotakoak eta ezaugarri hauek dituztenak. Ume hauen eta ezaugarri hauen kudeak eta ikastetxean hori ere bada kulturarteko hezkuntza. Eta 3. adiera da konpetentzia multzo bat, kulturarteko hezkuntza hori ere bada, kompetentzien multzo bat, mundu plural batean bizitzen, albidetzen diena umeei. Eta, zeintzu dira kompetentzia hauek, aniztasuna errespetatzea, beste ikuspegiak entzutea, irekia, nolabait irekitasun bat mantentzea beste ikuspegiekin, besteak entzutea, gatazkak kudeatzea, analizi kritikoa egiteko gaitasuna mantentzea, justiziaren aldeko jarrera bat, alegia zer jakin beharko luketen ikasleek, berdin non jaio diren, anitza den, askotarikoa den mundu honetan, ondo bizitzeko, besteen artean ondo bizitzeko. Hemen galdetu aldio gure buruari noraino hezitzaileok ere garatuta dauzkagun kompetentzia hauek, ezta? Bai irakasleek, bai gurasok, bai familietan, ezta? Eta aipatu ditut alderdi batzuk, ume hauek desabantailan kokatzen dituztenak, alderdi kulturalak, eskolatze egoera horiek, adin batekin etortzea, urtean zehar etortzea. Nik aipatuko nuke beste alderdi bat oso garrantzitsua, batzutan garrantzitsuena, eta da desabantaila sozioekonomikoa. Alegia, batzuetan umeei familie gertatzen zaien desabantaila nagusia, desabantaila horrek ez dauka kulturarekin zerikusirik, baizik eta haien egoera sozioekonomikoarekin. Pisu duin bat ezin aurkitzea, sarrera ekonomikorik ez izatea, egoera irregularrean egotea. Eta, hau ere oso kontuan izan behar dugu. Honekin lotuta, ume batzuk, familia batzuk, pairatzen duten arrazakeria. Batzutan, zerarekin lotuta, arrazializatuta, hemen arrazializatuak izatearekin lotuta. Zer da arrazializatua? Ume batzuk, dauzkate ezaugarri fisiko batzuk, hemen
nonbait minoritarioak direnak, azalaren kolorea, aurpegiaren ezaugarri batzuk, eta hemen gehiengo batek lotzen du hori atzerritartasunarekin, eta ume horiek atzerritar moduan tratatzen ditu. Eta batzutan, hain zuzen horregatik, pairatzen dute diskriminazioa. Pentsa dezagun, ze zaila den pertsona arrazializatu batzuentzat gure gizartean, lortzea pisu bat alokairuan, ez? Beltz bati edo hijito bati nekez alokatzen diete zera pisua autoktono txuri batzuk, ezta? Horre guztiak ondorio emozionalak ekartzen dizkie umeei. Aipatu ditut desabantaila batzuk, ez nuke esango ume guztiei gertatzen zaizkienak, esaldi berean, ez modu berean, baina badakigu desabantaila hauek maiz gertatzen direla, errepikatzen direla. Eta eskolan alderdi bakoitzak bere trataera behar du. Trataera inklusibo batek esan nahi du umearen egoera ere kontuan hartu behar dela, ezta? Eta aipatutako alderdi horiek guztiek ondorioak dauzkate. Ikasteko, eskolan ikasteko eta euskara ikasteko. Euskara ikasteko eta erabiltzeko orduan. Batzutan, guraso euskaldunok pozik gaude ikustean atzerritik etorritako familiek eskolatzen dituztela haien umeak de ereduan, euskaraz ikasteko, ezta? Eta batzutan aldi berean hasten zaigu familia horiek eta ume horiek desabantaila batzuk pairatzen dituztela. Eta horrekin erne ibili behar garela. Guraso horiek ezin dietela umeei batzutan lagundu, etxean, etxeko lanekin. Kostatzen zaiela gehiago errefortzu klaseak ordaintzea, umeak baldin badauzka zailtasunak. Batzutan aisialdia ere desberdina da, familia batzuk ezin dituztelako aisialdi jarduera batzuk ordaindu, beraz dago aisialdi diferentziala, nolabait autoktono, klase ertaineko autoktono txuriek ordaintzen dizkietela haien umeek jarduera batzuk, batzutan euskeraz, bikain, eta besteek ezin izango dute, beste batzuk behintzat ezin izango dute hori ordaindu, beraz umeak ez dira hor egongo, familiari informazioa batzutan falta zaiola, ze aukera dauden, zer egin dezaketen umeak, ez gaude elkarrekin, ez plazan, ez jarduera batzuetan, beraz, horre guztiak ondorioak dauzka batzutan euskara ikasteari eta erabiltzeari begira. Aholku batzuk, zeintzuk izan daitezkeen? Lehenengoa, ulertu behar dugu hemendik aurrera euskaldunak are askotarikoak izango direla. Agian daukagu irudi bat, zer den euskaldun bat, ireki behar dugu irudi hori. Eta pentsatu ezaugarri fisiko ugari, ohitura ugari, erlijio ugari, mundu ikuskera ugari izango dituztela euskaldun, etorkizuneko euskaldunek, ezta? Eta ez dira ja etorkizunekoak, orainaldikoak, ezta? Euskara haientzat garrantzitsua da, eta aldi berean haiek izango dira garrantzitsuak euskararentzat, ez? Hori ez dugu begibistatik galdu behar. Nik esango nuke eta aholku hau ere emango nuke, aldatu behar dugula gure hitz egiteko modua. Adibide bat, Amina Leitzan jaio da, baina musulmana da. Edo Suleiman Tuteran bizi da, naiz eta urdueraz hitz egiten duen. Zer dago oso beran? Baina eta naiz eta. Leitzan bizi zara, Tuteran jaio zara eta musulmana zara eta urdueraz hitz egiten duzu. Ez dira kontrajarriak, ez? Eta beste elementu bat edo beste alderdi bat zaintzeko dira harremanak. Eraiki ditzagun harremanak familia etorkinekin. Harreman pertsonalak sustatu, saludatu, hitz batzuk trukatu, elkarrizketan sartu, elkarrekin parte hartu jardueretan. Beste bat, izan sentibera pertsonen ezaugarri kulturalekin, guk eskatzen dugu adeitasuna gure ezaugarriekin, euskal kulturarekin, izan gaitezen adeitsuak besteen ezaugarri kulturalekin ere bai.
izan gaitezen sentiberak pertsonen egoera ekonomiko eta sozialekin. Batzutan, etorri berriek dauzkate kezka oso handiak egunerokotasunarekin lotuta daudenak, ezta? Izan gaitezen horrekin adeitsuak eta sentiberak lagundu diezaiegun alde neurrian, ez? Gonbidatu beste familia batzuen umeak zuen etxera, edo zuen familiaren jardueretara, txango batera, arratsalde pasa, meriendatzera, ez? Alegia, umeak trukatu, ez? Umeak elkartu. Alegia, partekatu zure altxorra, ez? Euskara da zure familian dagoen altxorra partekatu. Altxorra hori ez duten umeekin, haiek partekatuko dute zurekin, zure umeekin, haiek daukaten altxorra, ez? Urtebetetzeak elkarrekin ospatu modu inklusiboan alde ninean, ez? Eskolan eta behintzat umeak txikiak direnean, ezta? Elkarrekin. Mesedeen eta zerbitzuen sareak eraiki, ez soilik zure taldeko familiekin, beste familia batzuekin ere bai, agian behar duzu favore bat, umea ustean norbaitekin, zuk erreko bat egiteko, zer, ez kontatu soilik zure lagun gertuekin, ez? Kontatu ere beste familia batzuekin, eraiki harremanak. Eskolako festan parte hartu. Eta festa horrek ez du zertan gastronomikoa edo etnikoa izan daiteke eskolako merienda. Baina parte hartu bertan eta animatu beste batzuk parte hartzen. Eta hori da leku apropos bat harremanak ere eraikitzeko. Eta azkenik hor dago familia elkartea, ez? Familia elkartean daude aukera batzuk. Nik animatzen ditut gurasoak familien elkartean parte hartzeko, ez? Begiratu mesedez nortzuk dauden familien elkartean. Familia etorkinak ez badaude zergatik den hori. Enteratu dira, arazorik dago linguistikoa, ekonomikoa, arazorik badago zeintzuk izan daitezken bideak, familia horiek erakartzeko, ez da? Baliabidea jarri familien elkartean ere bai, jarduerak, prestatzen badira umeentzat, edo ordutegiz kanpoko jarduerak, denontzat izan daitezen jarduera horiek. Alderdi ekonomikoa ez dadin izan arazo bat, ez? Eta dauden aukerak informazio hori partekatu. Beste familiekin orientazioa, informazioa, laguntza eman, agian informazio edo laguntza gutxiago daukaten familiekin. Horiek izan daitezke bideak, ez? Harremanetan sartzeko eta beste familia batzuk, beste ume batzuk euskerara erakartzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.